Tratu txarrak eta indarkeria sexista, jipoiak, hilketak, bortxaketak, irainak, laidoak, gogoak, ez diren piropoak, publizitate sexista, sexu jasarpenak, humilazioak eta zainketaren utzikeriak, emakumeok jasatzen ditugun desberdintasun eta bazterkeria egoeren ondorio dira. Hauek, jendarteko esparru guztietan gertatzen dira. Etxean, lanean, ikastetxean, kalean, internet sarean, gizarte zentruetan eta ospitaletan. Euskal Herrian aurten 6 emakume bortizki erail dituzte indarkeria matxistaren ondorioz. Estatu mailan berriz, 84 erailketa matxista izan dira, naiz eta datu ofizialetan gitxiago, baino ez dituzten zenbatu. Honek, hainbat erailketa eta ikustera eramaten gaitu. Feminizidioak ez dira ofizialki aztertzen eta ikusmolde hori aldatu beharra dago. Ezkerraldean eta meatzaldean, genero indarkeriagatik 400 salaketa judizial baino gehiago jarri dituzte gure auzotarrek eta ez ezagunen eskutik emandako azken eraso sexualek, oraindik ere gure udalerrietan puntu ilunak daudela gogorazten digute. Zelan irauliko dugu egoera hau? Hasteko lehentasuna eman behar diogu hezkidetzari eta baloren aldaketa sorkuntzari. Komunikabideetatik sexismoa kanporatu behar da eta lan eremu parekide bultzatu. Maitasun harreman eredua ere aldatu behar dugu. Horrela, pertsona aske eta parekoak izango gara. Indarkeria sexistaren menpe erori gabe. Rosa Luxemburgok esaten zuen bezala, sozialki berdinak, humanoki desberdinak eta guztiz libreak izango garen mundu bat osatzera bultzatzen gaituen baloren aldaketa bilatu behar dugu. Bukatzeko, emakumeok erakunde eta udalei bereziki indarkeria matxistari aurre egiteko baliabideak eta bitartekoak jar ditzaten exigitzen diegu. Ondorengo, beharri izan behatzei erantzuna eman ahal izateko. Erasotuari begiratu baino, erasotzailea berehala kontrolatu eta jarraitzea. Euskal kurrikulumean adierazten den bezala, formakuntza, berdintasun, sexu aniztasun, hezkidetza eta genero bortizkeriaren kontrako planak ikastetxe guztietan jartzea. Autodefentsa feminista ikastaroak doan eta emakume orori egokituak. Laguntza ekonomiko berehalakoa eta behar bestekoak bermatzea. Alokairu sozialak eskainiz. Arreta, zerbitzu publiko eta doakoak eskaintzea. Haurtzaindegiak, jantokiak, bizilekuak. Emakume guztien beharrei egokitutako babesetxeak. Genero bortizkeriarako larrialdi auzitegiak 24 orduz irekitzea. Berehalako eta benetako babes aginduak ematea. Larrialdiko aholkularitza zentroak, arreta juridikoa eta psikologikoa eskuragarri izatea. Biolentzia matxistaren biktima diren adin txikikoak babesten dituen protokolo egokia. Emakumeontzako seguruak ez diren guneak desagertzea. Legeak emakume guztien beharrak biltzea. Emakume guztion errealitatea azaltzen duten sensibilizazioa kanpainak. Erakundeek eskaera horiek lehen bailen bete ditzaten. Barne sail eta baliabideak elkar koordinatuz eta eraginkor bihurtuz.